Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, selektibitateko ariketa bat ikusiko dugu. Ariketa honetan, 2020ko bigarren ariketa abi egingo dugu. Kasu honetan, orbitaren gravitatea eskatzen digute, horretarako kalkulatu behar dugu. Bider, G, bider, planetaren masa, zati, orbitaren distantzia, berbi. Beraz, kalkulagailua hartzen badugu, masa 2500 kilo, bider. Planetaren masa, hau da, metro zati segundo berbi izango da. Bigarren kasu honetan, kalkulatzen digutena da planetaren abiadura angeluarra. Horretarako, izango da F berdin G bider, M bider, planetaren masa, zati, erradioa, planetaren A, berbi, eta hau izango da RO, bider, abiadura, angeluarra berbi, bider, gorputzaren masa. Beraz, ikusten dugunez, hau, honekin, kendu egin dezakegu, eta hau, berdintzen badugu, hau, beste kaldera fango da, eta izango da omega berdin. G bider masaren planeta zati R eta guztionen errokarratua. Beraz, kalkulagailuan sartzen baitu datu hauek, emaitza 1,22 bider, 10^-2 radian segundokoa izango da gorputzaren abiadura angeluarra. Beraz, guazen, hau ezebatxe da, eta orain hirugarren atala egingo dugu. Hirugarren ariketa honetan esaten digute zein izango litzateken gorputzaren abiadura lurrera helduko balitz. Horretarako energia potentziala kalkulatu behar dugu. Beraz, kasu honetan, energia zinetikoa zer izango litzateke goian dagoenean, esaten digutelako batean gorputza gelditu egiten dela. Beraz, hau 0. Energia potentziala izango da G bider demagun gravitatea RL bider gorputzaren masa berdin
G bider masa zati kasu honetan lurraren diametroa bider masa gehi beraz, hau da kalkulatu behar duguna, ikusten dugunez. Beraz, kasu honetan, hau dana beste kaldera orduen, izango dugu bi bider hau dana eta hau dana zati gorputzaren masa. Eta hau izango da VF. Beraz, kalkulagailuan sartzen baitugu datu hauek, izango dugu. Beraz, hau dana, hau ez da onaino heltzen, baizik eta onaino. Bederatziehun da 23 metro segunduko izango da gorputzaren abiadura lurrera erortzen danean. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.